Ez da tresna ekonomiko bat soilik, bada ere, baina moneta soziala da, ez? Eta balio batzuk ditu. Eta proiektu honekin bat egiten duenak balio horiekin bat egin beharko du. Hau da, tokiko ekonomia indartzea, noski, tokiko moneta batek azkenean, helburuetako bat, bertako ekonomia sustatzea du, baina ez ere bakarrik hizkuntza eskubideak eta euskara erdigunera ekarriko duen proiektu bat da, ingurumenaren zaintza eta justizia soziala. Bi proiektu piloto egingo dira Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, Baztanen eta Oarsoaldean. Bi eskualde guztiz ezberdin. Oarsoaldearen kasuan, eskualde dentsitate handiko eskualde bat, gune industrial bat, anitza, lau herri oso identitate markatutako lau herrirekin, eta guretzako erronka da, erronka polita, eta hemen funtzionatu ezkero, Hego Euskal Herriko beste eskualetara zabaltzeko bokazioarekin. Jende animatuko nuke azkenean bakoitzaren ekarpen txiki horrek pixkanaka gizartea eraldatu dezakelako, ez? Eta balio hauekin bat egiten dugun orok gure granitoa jartzeko proiektu honetan. Eta azkenean ez da tramite huts bat bazkide egitea, baizik eta konpromiso kolektibo bat da, ez? Gizarte justuago baterako konpromisoa hartzeko.